Kaixo kasleo goratu debatzen lehenengo baina gaudela, hirugarren unitatean, nolako itxura, alako erabakia. Gai honetako lehenengo bideoan, geometriko oinarrizko kontzeptuak azaldu genituen. Puntu bat zer dan, segmentu bat zer dan, zuzenerdi bat, eta bar. Kasu honetan tokatzen dana da, hori dana, GeoGebran adieraztea. Hortaz, bosgarren puntu hau landuko dugu bideotxo honetan, geometriko oinarrizko kontzeptuen adierazpena. Helburu izango da, puntuak, zuzenak, zuzenerdiak eta segmentuak, ardatz sistema kartesiar batean adierazten ikastea. GeoGebran zelan adierazten diren ikastea. Hemen, adibide bat izango dugu, adibide horretan puntu batzuk adierazi behar izango ditugu, zuzen bat, zuzenerdia, segmentu, eta gero zuzen paralelo eta zuzen perpendikular batzuk. Guazen hau dana, GeoGebran egitera. Hemen, dugun bardina, hemen egiko dugu. Hortaz, lehenengo gauza, izango zen, puntuak adieraztea. Puntuak adierazteko, hau, aukeratuko dugu, eta puntu aukeratuko. A, bi bat, esaterako. Lehenengo goratu, beti isa, eta gero, I. A, bi bat. Eta hemen egongo da, A, bi bat. B, lau, lau. B, lau, lau. Hor dago B. Eta hemetik beti izango dugu aukera, nahi dugun aldatzeko, esate baterako. Akatz bat egin badot, eta lau jartzarako unean, hor, klikatu badot, hemen agertuko da, 3,5 lau,08. Aukera dago, hemen klikatuz, eskuz sartzeko, nahi ditugun neurriak. Kasu honetan izan behar da, lau, ez? Enter limon, eta berak zuzentzen du. Modu bardinean, hemen, A izan beharrean, C, jarri nahi izango bagendu, jarriko leuke. Kasu horretan, A ondo egoan. Hortaz, A. C bat iru. Bueno, guazen, bat, C. Aukeratu behar dut puntua, C bat iru. Hor dago. D minus bi, iru. D minus bi, iru. Eta E minus bat, bat. Minus bat, bat. Horrela lehenengo pausua egin daukiko genuke. A, B, C, D eta E puntuak adierazte. Eta danak letra larria erabiliz, gogoratu. Jartzen dugu letra C-a, GeoGebrak esango digu, akatz baten aurrean gaudela. Bigarrenagoa, zuzena. A eta B puntuetik pasatzen dena. Guazen zuzenera, hemen aukera desberdinak egiko ditugu, kasu honetan lerroa aukeratuko dugu, zuzena aukeratuko dugu, eta izan behar da A eta B puntutik pasatzen dena. Guazen, A eta B aukeratzera. Gogoratu, nik hau aukeratzean, lerroa aukeratzean berak esaten didala, zein dan pista. Lerroa, optatu bi puntu. Zeintxut dire, A eta B. Ariketak esaten digu. Zein da hemen dagoen akatza? Berak izendatzen duela F, zuzen modura eta gurea da R. Hortaz, unago joango gara, eta hementik F kendu eta R gehitu. Argi ez da. Guazen aurrera. Zuzenardia, C puntutik pasatzen den eta jatorria D puntuan duena. Guazen, aukeratzen dugu hemetik, kasunetan zuzen aukeratu beharrean zuzenardia aukeratuko dugu, eta hau aukeratzean, berak esaten digu, muturreko puntu aukeratzeko lehenengo, eta gero bestea. Orduan, C puntutik pasatzen den eta jatorria D puntuan duenez, lehenengo muturra, D puntua, eta gero C puntutik pasatzen denez, hori. Kasuetan ere, ez da F, hortaz, F kendu eta S gehituko dugu. Goratu, hemen dakarrela, S dela. Hortaz, F kendu eta S gehitu. Eta berak, modifikatzen du hemen, ikusten duzu. Azkenea, segmentu A eta E puntutik pasatzen den segmentua. Hor dio, pasatzen dena, baina gogoratu, segmentua da zuzenki bardina da, A eta E puntuetik pasatzen den segmentu dela, hortaz, A puntuan hasi eta E puntuan. Amaitzen den segmentua izango dela, atik, era. Kasu honetan ere, T izendatu behar dugu, hortaz, F kendu eta T jarriko dugu. Eta horrekiko onduke, gure T segmentua. Ikasi dugu, zelan jartzen diren GeoGebran puntuak, zuzenak eta zuzenerdiak. Eta segmentuak. Horain ze falta jaku, hone biak. Zuzen paraleloak eta zuzen perpendikularrak. Hori nondik egiten da, hemetik.
bai? Guazen, lehenengora. Zein da lehenengoa? Lehenengoa izango da R zuzenarekiko paraleloa den zuzena. R zuzenarekiko paraleloa. Hortaz, zuzen paraleloaren aukeratuko dugu, eta berak esaten dugu. Lehenengo puntu eta gero zuzen paraleloa. Kasu honetan, guri puntua bardin zaigu. Izan daiteke C puntua adibidez. C, klik, eta gero gure zuzen paraleloa hartuko da. Bai? C aukeratu beharren aukeratu aldugu D. Kasu honetan, berak ariketak ez duenez puntua adierazten, gu finkatzen dugu. Nire kasuan E puntua aukeratuko dut. Hortaz, klik, eta hor agertzen dara gure F zuzena. Kasu honetan, ez duenez zehazten zelan izendatu behar dugun gure zuzen paralelo hori, F ondo ongo litzake. Aurra, T segmentuarekiko perpendikularra den zuzena. Kasu honetan, perpendikular aukeratu behar dugu. Hortaz, hau aukeratu, eta izan behar denez segmentu honekiko perpendikularra, lehenengo puntu bat, C adibidez, eta gero segmentua. Bai? Barri hori hemen ere aukeratu aldugu. D puntua eta segmentua. Bai?